Ezina badirudi, badirudi ere, ekinean ezina egina liteke. Lizarrako umeak lekuko hor daude, euskaraz bizi dira etxe eta kale. Euskara bat zineitu denok bat euskaraz, Nafarrok euskararen konkistara. Lizarran euskaraz bai, mundu bat euskaraz. Sustrai sakonak ditu gure ikastolak. 4 haizetara zabaltzen dira bere adar luzeak. Denon babesa eta laguntzari esker honez, gogoz eta ilusioz ekinez, egun guztion etxea dugu zinez Lizarra ikastola. Oinez iritsi gara, aurrerantzean nahi genuke, egan! Arbolaren erroak luze ziren, ubagoa ure derra ibarra arieta, alkaburu aldarrain iturreta, lurrak zuen euskara barnean gordeta. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen bezala ezina eginez, euskaraz bizi maite jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez. Este jerritik dator aurten, euskaltzale guztiek dutela batzarra, forgatxatu dezagun auzolan indarra, egan oinez ari da Estella Lizarra. Oraina ere bada, erroa zidaka oraina arbolada, este jerritara unitz euskalduna gara. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen bezala ezina eginez, euskaraz bizi maite jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez. Andrés Fatima Maggi, Abebets Benjamin, Iratzu Mikel Patxi, Oier ere berdin, euskaraz bizi nahian, oinez egan egin. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen bezala ezina eginez, euskaraz bizi maite jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez, egin egan oinez, egin egan oinez. Denon babesa eta laguntzari esker honez, gogoz eta ilusioz ekinez, egun
guztion etxea dugu zinez Lizarra ikastola. Oinez iritsi gara, aurrerantzean nahi genuke egan.